Egunon, UEUk antolatu duen glotodidaktika topaketen 6. ekitaldiari ekin nahi diogu orain. Bilboko Euskaltzaindiaren egoitzan gaude, topaketa honen antolaketan bidelagun oso egokiak aurkitu ditugu. Eta batetik dago Aberen lankidetza, eta bestetik Euskaltzaindiaren egoitzan gaudela, eskerrik asko. Nortzu gara mailan, Aberen aldetik Jokin Azkue, jardunaldien antolatzaile nagusia Arkaizarraga eta UEUko zuzendaria Kepa Sarasola. Glotodidaktika topaketa hau, ez da lehenengoa, da 6. Eta historia handia dauka, 16 urteko atsedenaldia eta gero berriro egiten dugu. 6. eta bete-betean bat dator UEUko helburuekin. UEUren helburua dira batetik unibertsitateko mailako kalitatezko eta euskarazko formazioa eskaintzea. Eskaintza hori tokian tokiko beharrei erantzutea, eta 3. foroak, komunitateak sortzeko, profesionaleak biltzeko eta denen artean ekoizpena egitea. Gaurkoarekin UEUk egiten du 11. jardunaldia urtean zehar. Eta hor ikusten duzu azkeneko hilean egon diren jardunaldiak. Naturzientziak izango dira azkena datorren astean, eta horrekin 11 egin ditugu urtean zehar. Profesionalak, unibertsitatetik kanpoia, profesionalak biltzeko eta beharrei erantzuteko. UEUn lankidetzaren filosofia sustatzen dugu, saiatzen gara indarrak biltzen, eta sinisten dugula horrela gure jakintza, gure kultura, gure hizkuntza indartzen ari garela. Eskerrik asko guztiei, antolatzaile guztiei hau posible egiteagatik, jarrai dezagun sinergiak biltzen. Besterik gabe, hitza ematen dizut Jokin Abeko zuzendariai. Eskerrik asko, Kepa. Badira, zenbait urte elkarlanena hasi ginela eta badirudi atzo izan zela. Izan ere, lehen jardunaldi hartan, 1988an, hain zuzen ere berrikuntza kurrikulurraz hasi ginen hitz egiten. Eta gaur egun, neurri handi batean behintzat, gai horretaz aritzea ezinbestekoa dugu. Erronkak non dauden eta aurrera nola egin beharko geniekeen dugu aztergai jardunaldiotan. Aurrea begira urrats sendoak eman alizateko. Ikuspegi pedagogiko berriak, lan munduan nola eragin, baliabide teknologikoen garrantzia euskaren edapenean eta zabalkuntzan. 1981an sortu zenetik, gidalerro nagusi bat izan du Abek ibilbidean, kurrikulum ikuspegi baten beharra eta garrantzia. Euskaren irakas prozesuen ardatz izango dena. Horren adibide dira, ibilbide horretan argitara emandako dokumentuak. 2000. urtekoak jauzi kualitatiboa suposatu zuen, bai aberentzat, baita euskaltegientzat ere. Lehena baitzen, oinarri eta egitura kurrikulora biltzen eta islatzen zuena. Horren aritik etorri zen 2015koa, neurri handi batean, bi kurrikulum hoien artean. Europako Kontseiluak argitara emandako Europako erreferentzi marko bateratua ezarritako ikuspegia biltzera zetorrena. Gaitasunaz mintzo bazen lehena, ekintza azpimarratzen eta azpimarratzen du bigarrenak. Gizarte eragiletzat hartzen baitu hizkuntza bat ikasten diharduten erabiltzaile eta ikasleak. Bete-betean hartzen ditu 2015ko helduen euskalduntzeko oinarrizko kurrikulumak une honetan aztergai ditugun zenbait hizketagai. Gizartearen hizkuntza erabilerak testu generoetan emanak, teknologiek albide dezaketen ikastereduak, elkarrekintza eta komunikazio estrategiak trebetasun hartzaile zain sortzaileetan, alabaina, abia puntu baino oinarri bilakatzen zaigu kurrikuluma. Aurrera begira, etorkizun ditugun zenbait erronkaren ardatz, arestian azpimarratu izan nahi izan zen bezala. Horrela, aztergai eta langai ditugu, kurrikulum bera osatu beharrekoa baita elkarrekintza eta bitartekaritza islatuko dituzten deskribatzaileen bidez, belerrina edorta jardunbikoko kurrikulum proposamenen garapena, egungo behar eta ikasle profilei erantzun nahian,
Portfolioaren erabilera, ebaluazio gintzan zein egiaztatze gintzan, prozesu informatuagoak eta oinarrituagoak bidera ditzagun, adierazle sistema baten ezarpena, barne ebaluazioaz gain, euskaltegiek erreferentziazko ebaluazio marko bat izan dezaten, eta prozesuetan oinarritutako kudeak eta sistema eraikitzeko aukera, teknologietan oinarritutako egiaztatze gintza prozesua burutzea, honako galderi erantzun nahian, zergatik egin azterketak denok batera, zergatik egin urtean 2 alditan, zergatik egin eskuz idatzita, azken batean oinarrian espazioen, garaien eta euskarrien deszentralizazioa. Lan munduan eragiteko estrategiek lantzea, eta aztertzea zein neurritan bat datozen lan eginkizunak, funtzio eta tazak, eta ekintza horiek bideratzeko behar diren gaitasunak hizkuntza eskakizun asimetrikoak. Halabeharrez, irakaslea dugu eginkizun guzti horien oinarrian, horrengan ardazten baitira burutu beharreko prozesuak. Ezinbesteko zaigu irakasleen garapen profesionala, personal zein euskaltegi mailan ikerketan, garapenean eta eraldaketan ondoriorik izan dezan. Irakasleen prestakuntzak, euskaltegiren proiektua behar du izan ardatz, eta hori bideratzea xede. Ez horren beste norberaren interesekin lotuta, prestatu berritzeko eta ikasle guztien arrakasta bermatzeko. Horretarako ezinbestekoa da gizarteak dituen erronkei begira jartzea, baina ez luke banakako izan behar, kolaboratzailea baizik, saren oinarritua eta partekatua. Joan etorri honetan bide bat urratu da, eta urratu du abek, eraskotako erakundekin partekatua, eta partekatu izaten jarraitu behar duena. Besteak beste, inflexio puntuan dagoen honetan indarrak batzea baino ez duelako eskatzen euskerak. Elkarlana, eta elkarlan horren adierazle garbia da, topoketa hauen proposamenean ageri diren erakundeak, lan eremuak, personak. Guztion beharra izango baitu euskerak eta euskaren erabilerak bizi berritu ahal izateko. Eskerrik asko. Bueno, ongi etorriak UEUren glotodidatika sailak antolatu duen 6. topaketara. Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi, eskerrik asko hemen biltzea ahalbidetu duten guztioi, UEUko lantalde bikainari, aberi eta HPS-eri, babesa eta laguntza eman diguten aditu eta aritu mordoari eta jakina glotodidatika lantaldeko partaide guztioi. Badakigu, etor nahi izan duten askok, ez dutela aukera hori izan, gaur oraintxe ikasgeletan daude herritarrak euskalduntzen, eta bideoz ikusi ahal izango dute hemen agertuko dena. Eta eskerrak ere, bideoz agertzea ahalbidetzen ari dizareten langileoi. Eskerrik asko euskaltzaindiari, berriro ere etxean jaso gaituztelako. Badakigu gau eskoletako sorreretan euskaltzaindia izan zen koordinazio lanetan aritu zena, eta gaur ere hementxe eman digute aterpe. Lanak ere ematen dizkigu, egia esan, eta sarritan apur bat ere asarratzen gara irakasle geletan arau batzuk aldatzean edo jagoneteko erantzuna espero duguna ez denean, ezta? Baina haserre zintzoa dira. Laguntza handia ematen diguzue, zalantzak argitzen eta gaur bezala gure lanbideari babesa ematen. Eta eskerrik asko bihotzez. 5. topaketak izan zirela 16 urte pasa dira eta gauzak asko aldatu dira, harrezkero. Bistan dago, adinean aurrera egin dugu, baina beste hainbat gauza ere aldatu dira. Mundua bera aldatu da. Eta mundu horretan, euskararen egoerak aurrera egin duela esan dezakegu. Gehiago egin zezakela ere argi dago, eta zenbait zantzu moteldu egin garela adierazten dute. Baina une honetan aurrera begira jarri bergara, eta horrela ari gara. Inflexio puntuan gaudela, bigarren loraldi bat behar dugula. Onarpen zabala dago horren inguruan eta eragile asko ari dira horretarako prestatzen. Egun hauetan horren adibide ugari izan ditugu, euskaltzaindiaren eta euskara batuaren urtebetetze borobilak, eusko ikaskuntzak ebost egitasmoa burutu du, soziolinguistika jardunaldiak oraintxe izan dira Bilbon eta nola ez, laster munduan hizkuntzen inguruan inoiz egin den azterketarik handiena egingo dugu. Guztiok batera egingo dugu gainera. Euskaraldia, inflexio puntuan gaude eta ilusioa eta argia behar dugu. Eskenatoki horietan euskaltegiek ere ekarpen handia dugu egiteko. Orain artekoan ere oso garrantzitsuak izan gara. Herritar mordoari lagundu diogu euskalduntzen, baina gainera lan handia egin dugu herri eta auzoetako giroa euskalduntzen, korpusa bera garatzen eta euskara batua edatzen. Kultura sorkuntza sustatzen eta sortutakoa zabaltzen. Eta aurrerantzen ere ezinbesteko tresna izan beharko gara. Eskolak, hobeto ala txarrago betetzen du bere lana. Gazteak euskaldun datoz. Baina helduen munduan da behar izan handiena duena.
Helduen munduak gidatzen du gure jendartea eta oraindik asko dago egiteko bertan. Bai, asko dago egiteko eta horrek esan nahi du lana badugula. Askotan esan izan dugu gure helburua beharrezkoak ez izatea dela, baina oraindik urrun dago jomuga hori. Erronka berriei aurre egiteko sektorea indartu, ondo jantzi eta eraginkorrak izaten asmatu behar dugu. Ondo eta txarto eginak kontuan hartuta, baina aurrera begira. Une aproposa iruditu zaigu horregatik honakoa gure sektoreari pultsu hartu eta datorren lasterketarako behar bezala prestatzeko. Lan hori jakina guztion artean egin beharko dugu, guk zenbait gai ekarri ditugu mahai gainera, gaur eta bihar ospatuko dugun edo burutuko dugun topaketa honetan, mimoz prestatutako egitara baduzue eta eskerrak eman dizkiegu bera osatzen lagundu diguten guztiei. Bai, izango alda topaketa hau ondorengo zerbaiten abia puntua. Bai, hori da gure esperantza. Eta, bueno, besterik gabe, hasiera emango diogu, ikusi duzue erotismoaren inguruko artikulu bat duzuela, norbaitek espero badu ekitaldi berezin bat ez da egongo, bai, baina, bueno, espero dezagun giro politean arituko garela eta hoxe, zerbait on aterako dugula hemendik, bai?